klima zari garenean, badakizu zertaz ari garen? Funtsean, klima leku jakin batean dagoen eguraldia da. Edo eremu batek dituen baldintza atmosferikoen multzoa, temperatura, euriak, hezetasuna, haizea, airearen kalitatea. Planetako eremu bakoitzak berezko klima dauka. Eta gauza bera gertatzen da herrialde bateko eskualde bakoitzarekin. Ikus ditzagun eskualde horietako batzuk. Indiako iparraldean, Himalaia dugu. Lurraldeko mendilorrerik garaiena da. Himalaian hotz handia egiten du, eta elurra ari du askotan. Hondartza eremuak ere badaude Indian, hala nola, Goa eta Chennai. Indian, badira beste eremu batzuk, Kerala kasu, Sigisagako aintzirez eta paisaia berdez beterik. Urtean 120 eta 140 egunetan euri egiten du, eta horregatik da hain berdea. Azkenik, Rajasthan eskualde dugu. Indiako basamorturik handiena eskualde horretan dago. Baina Rajasthangoa ez da Indiako basamortu eremu bakarra. Gogoratzen alduzu ez zein beste eskualdek basamortua ematen duen? Andhra Pradesh estatuan, Anantapur barrutian, truke egiten duguneko eskola da. Anantapur, India osoko bigarren ingurune lehorrena da. Klima erdi idorra du eta lurra arrokatsua eta lehorra da. Hala ere, planeta osoan gertatzen ari den bezala, eguraldia aldatzen ari da klima aldaketaren eraginez. Orain, lehen baino euri apur bat gehiago egiten du, baina egiten duenean uholdeak sortzen dira, eta hori ez da batere ona lurrarentzat.